madre, vamos. Va. No va acá. Bien, no, bien, está bien. Yeu, ahí va, a ver, hoy mai. Yeu, Gabon, Gabon. ondo haitze uste ez, Gabon txateo jendire, Aimar, Unzu, ez hau zetu hauek, ez? Bai, jazta, presioa sartzen, bai. Bai da parre, horrori zer de, ez hau zetu daula zea bezala, gauze txarra bezala, o... Ez, oso ondo, beti. Oso ondo, lagun finak, bai.
Bueno, txaila pixket azteko aldimak, eure burua aurkezte aldimak, eta hori, musika mundun zertan ibilia izen, kontatze aldimak guk, zertan aia izen. Bueno, bai, ni Iñaki naiz, musika talde batzutan ibili zen erakoa, beti gitarra jotzen, batzutan abesten, baina bueno, guraldiagatik eta hola, hobeto gitarra utzi, eta listo. Bueno, 2005 nola hasi nintzen, 9 urtekin, gitarra espainola jotzen, hemendikan Jose Quintas nire irakasleei agurrak, bai, bera esker, lehenengo akordeek eta hola, ikasi nituen, ez? Eta... Nola esan de Jose Quintas? Jose Quintas, bai. Quintak, ez, baina Jose Quintak era uste txik, o bere apellidu horiek? Bere apellidua hori da, baina, Quintas... Ostras. Es que... Vale. Esan de gani Jose Quintas, hola, irutxu zete tipo, imagineo da burun tipoat punki xeola dana, Quintak nola joerak uste xona. Punkia bada, baina venga, tipo fingerstyle eta hola erakuste dizu. Vale. Ez en plan... Quintas, Quintas batzuk erakutsi zirean. Vale. Eta, horrela, pixkat elektrika mundun sartu nintzen 2009, nolako zehose, hemen txaten egongo da, Imarri Barzabal. Berei erositako bezerritx bat, hori, Warlooka izan zen, lehenengo gitarra bezala, beti, ez, astras, forma rarok. Makarreasmo, eta horrekin de lujo, gauza asko ikasi nituen. Eta, gero Sweet Nightmare taldetxoa sortu genuen, gero alter ego taldea izan zala. Eta horrekin, gauza asko ikasi nituen. Hoxek adibidez ez ditxiat jarri zean, izen burun. Bai. Por cierto, esan zik Aimarrek, bialduzik susurro bat, esan zik taupadane pouala eta jodekela, o jotzekela. Bai, eta opadan behan dugu sartu nintzen, bibak aurretik azkeneko taldea izan zala horrela atxopau modun, ez? Bajoa jotzen non, behaiekin, eta iruran jo genuen aurreko azaron, eta oso kontzertu politia, oso zaila, neta, plaketak inta hola, eta kriston nervioso geren, baina, Aimarre kriston lana inzon, izugarrizkoa, eta beak jotzen geren, eta automatikoki distorra sartu zen, kriston lokura, ordu pila sartu zituen, beti bezala, bea ordu asko sartu ditu, bai. Zertu hemen, Aitor Carrasco, esateik beruete popero, eta konziertazo ETS-ekin. Zer degori, a ber, ETS-ekin jodek? Eta opadako kontzertu hori, azkeneko kontzertua elektrikon, Aitor da bateri jolea, eta bibaken kajoia, bai. ETS-ekin jotzen genuen. Opada eta ETS, kriston mezkla arraroa, ez? Bai. Eta, jungien afaltzea, ni baita, gitarra joleaekin, abeslaria danaekin, eta telecaster badauke, eta esan nio, ze gitarra politxa, eta borde erantzun zintani, vale. Baina. Gero afaltzean, esan gine, goazen afaltzea eta behaiek bere kabuzun ziren, eta inoiz ez ginen hor bio batea eta esan da. Gero, 5 orduko elektrotxaranga, o 5 orduko txaranga moduko talde bat egon zen, eta puto amok. Gurekin afaltzen eta kriston konzertatu eman zuten, 5 ordu egon bardi hor. Asko dek, Asko dek. Hoi da, ETS ez daukete zer bereziri behaien aurka, baina izan za. Ez zer, baina bai. Etzakiat gitarrizketaik ikusi eken, baten bat igual ikusiko guan. Lau ataletan banago ideat, lehenengo atala izatea pixet kompozizioi buruz, gero itzengo jau teknikei buruz, gero gusto pertsonalak eta amaitzeko pixket euskal musikin egoerie eta tiporta. Vale. Orduan, azteko, klaro, nik beti haitu etxeat, baten bat elkarrizketa horretik aurreko azte hori oten eusio zeitzen. Klaro, bibaken lau kantu bakarrik daukete uste, lau kantuko epe bat atzen duten, ez? Oindala relativamente gutxi. Eta, klaro, nahi gustatzen zitek etiketak jartzia. Eta, folk, esan gai hau, igual flamenko toke batekin tartin behin, da, eske,
mezcla politia gusta. Explicaiz hau pixken nola ikusteken hori. Bueno, strange pop, holako zuze, ez? Ba, bueno, azkenen, zain genuen, Aitor Jonandertani jotzen genuen, betianik gatazka talden egon ginen, eta betianik baita jotzen, ez, bereikin. Eta azkenen, ba, bueno, esan genuen, bueno, City of the Sun entzuten, eta hola, eta probatzeu zuze, hola, bitan, ez, akustiko moduko instrumentala, eta, bueno, eta horrela hasi zan, ez? Batez ere, ba, bueno, bakoitza bere ideiak plasmatuz, ze idea txaten. Txina daia, bakez. Bueno, Leleo... Ez que nik txate ez dut ikusten horretu. Vale, hila, zai, gauze interesantik nik izango txiat. Gabon Josu Osa, eta Wilson de gure Aimar Matxie, esateik, electrofolk pop modern vintage acoustic melorhythmic. Esateik. Metal. Bai, ez azkenen estilo oso arraro da, ezin deu klasifikau. Ez que, claro, azkenin, akustiko bat ez gain rarua, eta gaina gaur egun nahiko modan dagoen kontzeptua, egaz? Baina instrumentala izetie, bai dekela mundu hortan, igual pixket gauze rarua, ez? O igual nik inkulto banago bat mundu hortan hori desan berra zaukeat, nik beste musika tipo bat aitzegatela, baina... Bueno, ni baita beste musika bat entzute gehien bat, ez? Musika instrumentala, bueno, entzutet, baina ez hainbeste. Baina bai, musika instrumentala, bueno, badare tundra eta dare pia talde, baina bai musika talde instrumental akustikoa, ba, hombre, ja musika klasikora junbarzea, ez pixkat, bueno, badare oaintxe, baina ja gehien bat musika klasikora junbarzea, eta biolinak, eta movida horiek, eta bueno, hau da gehien bat, gitarra formatu grupo estandar bet bazala, akustikoa, baina instrumentala, eta bueno, ere, emateo, ba, bueno, berezgarritasuna ezakit ono, ala txarra, baina berezia bada. Berezixe, hori, nik lele bat izatxunian da, ostia, kantu akustiko, denbora osun da, etxio gau txikita. Ja, kuriosu intzitean, egolago kontzeptu bat. Eta hori azkenin esan dek, City of the Sun entzutetik dertentziala kontzepto hau etxeko ideiek, eo beti euki duzte alderdi akustiko hori bat zuen taldetan. Bueno, beti jo izan dugu akustikotan. Ni akustika bat dauken logelan eta da gehien jotzen duan gitarra. Ez azkene oso erosoa da, hartzezu, eta Entxufatu beharrik ez? Hoi da, eta daukezuela 2 minutu jotzezu, ez? Jo que se, hortxe daukezu, eta, bueno, beti hartzei ezu pixka teknika, ez? Eta, bueno, pixka, zuze desberdinaitatik, ez? Gero baita aurreko ostiralen jo genuen lehenengo kontzertua eta esan behar dut askoz erosoago dala gauzak eramatea akustika baten. Dauket pedalera txikitxo bat, gauza laugazekin, 2 kablekin, gitarrakin, eta fuera. Dana mesa sartu eta hoi ba, bueno, dauke bere erosotasuna. Ez gero gauzak etxen utzi eta zerbeza baten bila, ez? Itorreke kajie asko zerrezo mango, digez, baterio zue baino. Bai, notatzeo gehien bate, nire kasun azkenen da ampli bat eraman, ez, baina bere kasun, bai. Eta guztiok notatzeo, bateria eramatea, guztiok eramateula. Ni beti galdetzea hemen, claro, lehenengo musikie o letrie, zuen kasun etzaba galdetu berrik, baina bai galdetu gai atela igual, komposatzeako ordun, eske, claro, jende asko hemen esan izentzik, komposatzeako ordun igual letra baten ideie eukite, sentimentu bat, zea bat eukite, musiki horren arabera pentsatze bela, ez? Zuen kasun musiki nundi hartetzeik? Gure kasun, bueno, behar bada letra bat iteko modu berdinen, azkenen letra bat egiten duzu, daukezulako zehose barrun, eta nahi dezula atea, eta ideia batzuk dauzkezu, ezakito, tristezare, o pozik, eta hola, eta orduan, narratzeko modua idatzi itezu, ez? Bau, azkenen da, instrumentu bat hori plasmatzeko. Eta, bueno, nire ustez horrela hastei abestik, ez? Depende nola zare estado de animon, jotzezu, adibidez, CJ, dala pixka flamenkillo, o jotzezu makilla, dala kriston hundida, ez, behan zare, eta
Eta, bueno, azkenen horrela ateatzegi, ez? Ba, bueno, letra bat iteko modu berdinen. Hauke uste teori musikalin da formazioik, solfeoik eta ikisi duzte? Oso basikoa, oso basikoa. Azkenen, badakigu, ze irakurtzen, baina ezatea hortik, eta ukigu egin bat, bai, akordek, ze akorde mota dare, baina, bueno, batzu ikasi gabe, oraindik hor lacuerda.es, odola, agertzei, disminuida 7 plus, ez dakizet, ez hostia da. Ez, eta, bueno, baina bai, solfea pixkat txikitatik jungien, eta, bueno, horri esker esan behar dut, eta, bueno, erakutsi ziguten, hau da, gitarra bat, eta, aiba, ze kurioso. Hoi da. Aimarrak izateik bai, eta gero gustoko ditu 200 kiloko gitarrak, en fin, hipokresia. Eta Gorka 1979ko Jerrik esateik Gabon, artista handia beruete, eta ja, Gorkak ja mamire juti dena idik. Ni normalin galdera hau saixun amaiera aldeak usteiat, baina ja botango, ja, Gorkak nahi di galdera hori etxi, enengo ja. Gorka Sant Esteban, ez? Bai, Gorka, apa, Gorka. Gorkako Jerrik. Kazetaria da, kazetaria da, badaki zertan da bilen. Ados. Zateik, zenbat gitarra dauzkazu? Eta nik gehituko zoat, eta zenbat ordaindu dituk. La resistencia bezala baino gitarratan galdetxe ganik. Fua, hemen dauzket, A ber, oaintxe bertan dauzkadanak, ez? Saldu ditut batzuk. Nik normalin galdetxeat ointxe bertan dauzkekenak, baino baldin baukek bat eman saldu dekena asko matxegoana, o gitarra oso ona guala irutzezakena da ipatzi nahi baldin make, botala zei. Bueno, ne lehenengo gitarra horrela nahiko serioa izan zen Jackson Dinky bat, japonesa. Eta, bueno, ez da nire estiloa, adibidez nahi esku handia dauzket, ez? Eta, orduan, behar dauke mastilla oso fina, eta oso, netzat, pixkat, ezan oso erosoa, baina bai, izan zen, lehenengo gitarra serioa, eta oso ona, pastilla MG 8160, olako zeukan, eta kristona sonatzen zen. Rayazo. Eta, bueno, bai, hoi saldu non berez, ni klasikoa nahi zeroko, osea, gustu klasikoa gauzket. Eta, bai, hoi salduta tokai Les Paul bat erosi non. Vale. Eta, bueno, tokai, baina... Zenbat? Ez da japonesa, da txinoa 5 inguru. Eta hoi ondo, gero, bueno, itziarnen eskak oparitu zin Harley Benton bat montatzeko eta hoi, eta, sorpresa, azkenen, ez dauke soinu txarra, dauke hor Blink eta movida horiek eta Nirvana eta horiek jotzeko, dauke soinua. Eta bueno, horrela ez dut ikutuko, ez diote zerraldatuko eta listo. Gero dauket beste tokai bat, enamora nintzen, markataz, ona da, ez? Eta marka Explorer moduko bat. Explorer moduko, bai, Rosana ditzea, eta bai, horri. Eta gero akustika. Bueno, akustika da lag bat. Eta gero gelditza ezkit bi gehiago diela netzat ontxe dituan gitarrak honenak, eta nire ustez asko pasabarko da, beste bat horrelako erosteko, ez? Bat da Fender Jaguar bat, Fender Jaguar bat dala pakita deitze diote, ni, broma da, baina, bai. Eta, bueno, hori da, amerikanoa da, eta, bueno, neukan aukera bat erosteko oso ona, eta, da nire gitarra principala baintxe bertan. Baina, oin dela 6 urte, erosi non hau, zakit ikustean. Bai, ikustek. Eta hau erosi non zeon, eskaparate baten hor Inglaterratik, bueno, nire etxetik, online erosi non, baina Inglaterratik zeon, eta 200 euroko deskontoa zeokanten, bakarrik, probak iteko erabiltzen zutelako gitarra hoi, eta hemen atzekalden marka batzuk zeuzkalako. Vale. Ni erosi eta astero marka bat ite diot. Osea, ja berdin da, osea, azkenen ni esaten joe. Asko zen merkego. Eta gitarra hau asko gustatzen zait, batez ere
Hostia. Egon nahi momentu bat, a ber, mate zigeta. Egon nahi, Oin esplikau baian, zer patatzen nahi da. Etxegat, azten. Ezagute, eta bat. Ja, jota, que venga. Favores, egon nahi afinaute, Bueno, pixke desafinatu zoa, baina alde hau nauk, guztu ganatxiok. Señale ona o txarra da? Señale ona o txarra zer? Jota, que solo beti, jotzea? Ez zentzutan señale ona. Señalea berez ona horrek esan nahi diru bota daula bat ematek. Perfecto. Hori, eki. Eskerri asko zubi, 10 hilebete, ja, Ostia, hor, diruziok, Jesus. Bai, hor, diruziok. Apa, ondo. Ongi etorri. Bai, barkai, Esto soloa da baita, Osa, jotaken soloa, etorria. Increíblia, Bai. Hori zertaz egitxean, ja. Ne gitarra... Horiek. Azkenen ba... PRZ egitxean, bai. Bai, nire ustez, esaten baldin maidete, bakarrik gitarra batek, bueno, a ber, Harley Bentona ez de kontatzen, hori ez de salduko, baina, bakarrik gitarre batekin o bikin gelditzeko, izango zen, hori eta perresiakin. Azkenen, nire ustez, bersatia da oso, nire lehenengo diska alteroekin, gitarra honekin graba unon, eta nire ustez da, zeuze, ja indizkiot pia marka, nirek, hori da, konsolatzeko, ez, azkenen marka bat dizu, eta joder, baina gero ja esatez, ja es mia, jazta. Baina horrek nire ustez bere zea matezio bat, bere xarmi matezio. Bai, hori da. Iza bat nire gitarra urdin hau, zaukeat, hainbeste jotzikin mitiko txandalan... Chapman bat, Bai, Chapman Gosfreta, justu hemen itzo bat, fundantza batan. Baina zaukeaten mitiko txandalan kremaieria. Bai. Hainbeste aldiz horren kontra, hainbeste aldiz joda, azpiko zera dana zaukeat, dana markaute baina mola, jesik itzea horre matezio. Bai, ni baita, ni mobidaie gustatzen ezkit. Azkenen, joe, esatezu, 59ko Les Paul bat, eta berriaz, oiez, ez. Osea, bueno. Osea, funtzionala izetia, baina beste osea berri otia. Hoi da. Nire ustez tratu ona emateakon notatzeie eta ondo. Bueno, gitarrak esan dizku, baina prezisue toka izena barrik, aipaudeka. Eske... Ez dakit igual, 3-5 nola. 3.500. Bai. Osea, gai. Bai. Ez dut inoiz kalkula, igual, o pixka gutxi. Horrena, igual, rankine merko jat. Temporada bukatzea gatenin, oinartu danan rankine, zein da on lokona. Batzuk pasau ditu, hemen... Bai, bueno, Mikel Azkano entzunon RB bat zaukala, osea que ja nire presupostaia pasain, no? Lazkano da zubi, esatei gaimarrek. Ojo Isaki, Ojo mendekuko Isakeke. Ostras, bai, ja Les Paul Custom bat zeukan hoi, Izaki eta Izebergekin ikusi nien, eta, ostras. Hemen jendau da hondi etorri berde benak, horla hoiat. Bai. Ikaine arte jende pixke etorri goeta. Hoi da. Da, ja, gorkak liau atxi, baina berriz pixet kompozizio ze horta pasa honauk. Vale. Claro, imaginatzea zuek harmonikik ertetze ustela, ez, directamente. O melodi batetik konponiu izen duzta. Bai, ni berez, ni eta Jonander baita iten dugu gitarra jo, eta zeuze politxa teatzen baldin bada, ja, zeuze moitu, ez? Eta gero daukeu, nire ditzen diodana estandarizadorea, azkenen dara Aitor, esaten duena, beak esateo nola nahi don, eta azkenen horrela teatzea, ez? Eta arribiez horrela teazan, berak esan zintzeoze, eta, horrela juntzan, eta, bueno. Horrela kantxa politxak eteatzei beta. Momentu hona egordun galdetzeko betiko beste galdera mitiko bat. Demokrazia la diktadura. Diktadura, ez. Demokrazia, euneko gaina. Osea, bakoitza aportatzeo daukena,
Eta gero danon arten hausten dugu, ba, hoi politxa den, ez den, ala, bueno, jazta, baina bakoitza bere gauza aportatzen ditu bai. Orduan, ba, bueno, demokrazia da. Oain aitorrek igualia zehoz, eh? De hecho, Aimarrek jarri zio Carrasco nazi. Orduan, lan gexena lokalin ete uste? Etxetik ideiak etortzetuk, ala danon artin lokalin improvisatzen ideiak. Ideia principalak etxetik, Vale. gehienetan. Etxetik, ba, zeu, WhatsApp bidez, tabletonen kutremente grabatze du, eta biali, eta gustatzen zait, ez zait gustatzen, eta hoia lokalea eramatea, eta ikustea, zerten bidea eman dakioken. Orduan, ba, bueno. Bai, berez horrela da, asko egiten dugu etxetik, eta gero juntatzen geanen, ba, eman. Eta gero, hoi, bozetoi WhatsApp audio baten o mobiletik bialtzea, eta gero etxen bakoitza, ba, bueno, ite du ja moldaketa, ba, bueno, ona. Baina baingo teknologiekin asko erreztu da hoi. Bai. Galdetu hori nire nivel ja kompozizio ataletik azkeneko hauzia, guan, ager ondo estrukturatzea den hau galderia, neure batzuten. Lasai. Esan de, claro, igual teori musikalik eta asko basikuak iustela, baina igual etxeatela asko geixo sartu. Orduan, adibidez, isket kantu flamenkuo o toke flamenko hori o bilau deuztenin nola inde uste akorde aukeraketa hori, ez? Ez esplikatzen hauken. Egon dekor lanketa bat akorde honekin hobeto zonetzeik frigixu dalako, etxea ze bla bla bla, o directamente horire belarriz jundek, en plan, esto me suena flamenco, toma. Beitu, Aimar Ibarzabalek erakutsi zian nola egin hau mi menor, mi mayor batekin. Hoi lehenengo goza eta hoi erabili dugu. Eta gero gozatekin nor-nori nora datetzen. Eta ya está. Ados. Hoi da. Eskerrik asko zitalko raidagatik, eta Aitor Carrasco bezateik zetan gana eta gozategin akordek. Bai. Ba, hori, claro, igual, eske, alo tonto neuk esan diatena, bat ez, eske azkenin frigixue beti, frigixu dominanti beti enlatzau izan dituk jakin, flamenkukin, da basikamente mi mayor bat eindek, da fa batea pasaudek, ez? Orduan hor, zenbitono joku horrekin. Hoi da, horrekin. Bai, baina, jo, mi mayor, fa mayor eta sol mayor, dana mayor. Bai. Nire ustez politxa da, akorde, kombinazioi. Eta gero, kantua, berez, igual, hasieran parlamenteo genuen, igual bost abesti jotzea, eta CJ ingenun, ba, bueno, proba bat ingo dugu, ze hostia. Ja, ableton genuekan dana, eta esan duen, ba, batea, plaf. Eta, hoi, atea zan. Kantu bat, eta nire ustez hobeto. Ezkenen bi kantu nahiko antzeko, eta, ez. Ja, igual hobeto baten fusionau, da, dugu bat, eta ez. Hoi da. Ba, teknikiatik aldetu behaton, así que junei preparatzen. Praktika rutinaik, baukek, ukidek. Ni naiz oso txarra praktika bat, gauz erabateko, inkapazidade handia dauket. Osea, fingerstyle dauket burun, ateatzeko, hemendik 10 urte, osea, oin dela 10 urtetik. Bi aldiz ensaio detetxen, ondo. Fingerstyle hori ondo, esatet. Kantu bat o tekniki esan nahi dek? Teknika. Ba, igual, ez dakit, ba, igual. Hoi ondo jotzen, porque gaizki jotzen. Osea, hoi ikuste diate ondo sonatzen igual, baina ni ite dudalako ez dakeze. Baina nahi dut ikasi ondo, eta azkenen badie bi nota batea jo, abesti hori nahiko simplea da. Nahi dutin, ez dakitze, bajua eta hoi ba, ikasi ez, movida hori egiten. Gero YouTubeen sartzen zea fingerstyle eta depresio sartzen zu. Hostia, lehenengo bideo kristonona, azkeneko baita kristonona. Baina, bueno. Motibatzio bile YouTubea sartzi peligroso izatea. Bai. Hobeto Yahoo bideozen sartu dut.
Zatek Aimarrek esaten duna baino askoz hobeto jotzen du beti. Eta Ander Zubillaga gabon, esateik hor, fingerstyle a tope. Bai, saio behar da. Azkenen, retoa jarriko naiz, hemendik urte batea hobitan, abesti bat, ateatzea, dana, ni da. Hori. Gero, el himno de la alegría ez du balio, Osea, hoi, da lehenengo abestia ikaste duzula, abesti bat, letra eta hoi, Baina bai. Gustoko ditugun teknikak, eta jotzen aldi batzuk, boto. Ni oso ritmoa naiz. Osea, ez naiz asko solotan, eta sartzen bai, igual detalle melodikoko. Baina, azkenen naiz gehiago ritmokin, eta... Eta gehiago, botatze eta asko azken aldin funky aldea, ez dakiz zatik tiratze ditoi, o bestela, beste arlo batea izango zen, stoner puntu batea. O itea... Horako mobidak, azkenen ez itea beti baizik eta kortatzen. Hoi moletze, mierda hoi. Ez dakit nola izan. Teknika izena ez dakit. Balmute da, baino silenzi, itxiluni guztia. Bai. O motelki jotzea, o ez dakit. Zateik Aimarrek surfing style. Bai. Bueno, igual gero kamera jetxiko dut pixkat, bakarrik nahi ikustea. Baina, bueno, bai. Eta funky rollu ze gustatzezak, mitiko Ghost Notek eta hola. Bai, bueno, holako movidak eta gero surfero baita asko gustatzen zait. Red Hot ez da oso funkia, dauke movida batzuk, eta pila gustatzen zait. Gero komentako ditugu, gitarrista favoren arten. Baina, bai, azkenen, gustatzen zait teknika desberdinak indagatzea, besti desberdinak hartzea, eta, pixkat garatzea, ez azkenen estilo bat. Eta nire ustez, igual bi bakentzio zen notau da, teknika desberdin asko dare, eta hori da arrazoi horregatik, ez? Azkenen, eta etiketa jartzeko zaila da horregatik, azkenen teknika pila dare, danetik dao, eta nire ustez. Lau kantutan bakarrik, Eta lau kantutan, bai. Berri batzuk bat dauzkeu hor jogintu, bi gehiago, hor, ostiralen, eta nire ustez, forma politxa hartzen nahi die. Baina, bai, prinsipioz lau kantu horietan, saiago ginen ezberdinak egiten. Aimarrek Iñaki Berusiante eta Aitorrek Iñaki Frusiante directamente. Bai. Azkenen pila gustatzen zait, Jon Fascinante pila gustatzen zait, ez? Bai, eta pozin nau, ez ditutu ikusi Red Hot, baina pozin nahi azkenen, buelta bitea, beak, orduan. Puta madre. Oin ire gitarra enfokaizak, ze alaude beste momentu klabe bat, Tapinaren testa. Adiós. Ez errepreparau aldiu. Ez. Ez eta asko egiten Tapina, azkenen da tipikoa, ez? Bueno, esan, bukau testakin. Ez, ja ireka honik Tapinaren testa, esatea, Tapinaren testa, Tapinejo berdekela. Bai, hau da... Txatina probo emago jau, oez? Normalin txintxu izate, klasai. Markau. Ez motel ondo. Nik aprobau mateiat. Venga. Bai, aprobau, bai.
Esan berrazio, hemen Ibel aprobauzu justo esateik Aitorrek. Eta Aimarrek 4,9. Etxaizte da loka horre izan, aprobaudik. 4,9, 5, hostia, ondo dago, Eta Gabon Sierras Metal al mando la memoria. Ja, dulertzen zezana egen lagun. Zama pertsona dare, bai. Amabi pertsona egituko ikusten. Vale, Gabon guzti, bai. Baina meika, bat emate alde indik. Perfecto, ya está, tapiña. Vale? Nahi baldimak emabaia daukerie tapiñaren test honen partez rifardoaren testa etxego. Plan, igual, komodu, nola esan deken gitarra ritmikua izela. Igual, nahasodek ire horie rifardo batekin defendiu. Bueno, venga, este se prepara, así que está amarrado en improvisado. Nada, que nada. Zepena audixu galdu dira momentu baten. Satura hoindek, gitarri gitarren audixu gure indek. Baina oso guapo zijoan, aprobau, mene. Ondo. Bai. Hori, da lehenengo aldia konektatzen duala gitarra ona eta distorra galtzea da, eta ezakin nola hostia ateatzen nahi dan. Baina, bueno. Nahiko ondo, volumena juntziko ben momentu hori kendute nahiko ondo. Eta oin esateik, Aimarra esateik 4,9. Baina bostetik. Bai, azken, hau izan da dana improvisauta, ez? Azken, bueno... Improvisaudeka, hori? Bai, eta ez dakit harmonikoi bizitzan arteako zaidan, hori? Porque guapo onda, nahi guzta bintzait. Iba, gero, buelta bai direktu ikustea YouTubeen oixota da honin da hemendik kantua eta izak, zer guapo onda, ega. Vale. Bestela nik garrapa baia, teu pentsau. Ez. Nere kanalin jodek, eta... Vale, itzengo du. Esateik, Jonan yo te amok, Peru tokate una de Manolo Cabezabolo. Eta humilde el Beru goranke raskatuta. Dak izindan, Jonan, yo te amo. Jonan, yo te amo, ez dakit, Arnaiz izango da? Etxegatze izen dago, baino ankerreo bajistidek. Vale, joder. Ankerreo bajista. Dios de la mierda, también, conocido como... Jonan ez dituzte izan daik. Ez. Urko ditzea, baina, bueno, Jonan deitzea baita. Jonan... Igual, a ver, al ser Dios, igual, ez dute la mierda, igual. Jonan, yo te amo. Nahi bezala. Bere linke, Jonan, yo te amo. Grande Xabi, gerrekoa. Baziok kostatzezaken teknikan bat. Bai, zui pikina, eta ez dut zai hau. Ez dut zai hau, ez dut zai hauko. Ez bota indet, ez zait gustatzen, eta esan dit, toma por culo. Baina, beti nabil, bizokatan bai. Gehiago ez. Bueno, joder, benja pi lortze baldin batxu oso ondoa, ho? Igual. Bueno. Baina, mierda bat naiz. Horretan, solo horrelako eta txarra naiz. Bai, teknika batek, orduz, ertan abezela ez, orduz hartu bertzaizkona baino, adibidez, askotan jendi pentsatzeik tapine girarri espektakularra da, kistonzea dela, baina tapine ez teknika zail bat, segun zerrein konparatzea genez, baina zui pikenein konparatzea baldimak, zui pikene askoz komplikado dek. Bai, eta gero, bueno, osea, teknika ez ezik
komplejo iruditzen batez ere, ez naizelako jarri oso sakon teknika batekin, baina bai, sweep pickina eta fingerstyle izan die biak nire puntu debilak. Sweep pickina, esan dut ez egitala gustatzen, nire ustez ondo sartuta oso ondo dator. Baina esageratzen baldin badezu, ja da, azkenen da, talde baten abeslarik eskrimo egite edo, eta ostras, riff bat, bueno, bertso bat, eskrimo egiten lujo. Baina ja dena sartuta hor, igual, grazia galtzeko, ez. Azkenen hori izan daiteke. Eta bueno, da beste eskusa bat jartzen naizela. Horretako. Atin jendie gauze xelebre jartzen naidek, gora Ormaiztegi, Karlista, Anker Power, Apa, Ormaiztegi, bai, herri polita. Jonan joteamo gezateik, bibak discípulos de Rosalía bigarren diskoa. Eta Aimarrek esateik, bibak Feat Anker noizko. Zeuze, eta daik, hemendik. Folk metal. Folk metal, hombre. Bai. Punto zak. Zeuze marko du. Hostia, molatze, ideia politxa, hostia. Pasiok parten bat bibaken egon aizen beste taldetan, ditugen kontzertutan, kantuak jotzen aiaiz, da ja parte horta aiatzen aiaiz, ja mentalki preparatzen azteaiz, parte zaila lao, komplikau dalako, hau gegolao parteik. Bai, CJ bestin, bukaeran, hemen esan behar dugu, Aimarri Barzabaleik indako solo bat dala, eta dauke parte hau, Hoi berez ondo jota, kristona da, eta horreko kontzertun saia nintzen, euneko 60 hola, berroita marra jotzen, azkenen, eta bueno, zehoze atea zan, baina egun nintzen igual abesti osoa. La vas a liar. Este garraxa, Ez, kriston zaia solo. Netzat kriston soloa da. Osea, Aimarrek, brutala. Aimarrek joetik. Kristona. Hori argiziok. Eta, esateik, dena fake bat da, beru. Ableton eta gero jartzen duzu abiadura más por 2,5. Listo. Ez da hain ondo ateatzen, Aimar, ni baita proba indet. Velozia de hortane ondo jo berrez, naiz da polikixo jo. Bai. En plan. Ja, kabroi egor zuipikin ez hartu zian, puteatze aldea, Bai, bazekin nun, izorratzean. Bueno, aurrengo kontzertu batea, Aimar gonbidatu beharko dugu, ez azkenen, bueno. Bea iso da xelaz. Bea igotzeko, parte hori abestu ordez, jotzeko. Ankerreko gini zenuan, Aimar, kontzertua isotzea, obligau hauela, solu jotzea potru kolkun nauzkeala. Zonatzezik, zeten mori pasau da Ankerreko elkarrizketatu itxiala, baina ala zonatzezik, así que berriz inberra huea, Aimar. Oain akustikakin. Bai, tio, togur duri, esateik. Ni notau non pila bat, karo hiri galduakekin jodeu Martxon eta Otsaien, eta bueno, elektrika gauza bat da. Baina ni uste nun akustika simplea tabla. Neon kontzertu aurretik, baina inoiz baino nervioso. Azkenen, ostras, akustika dana notatzea eta baina bueno, da nervio puntu hori da irrikan zarela, ez azkenen da nervioa eta gogoa, azkenen venga, bota. Eta bueno, boldan bat hartu eta listo. Vale, da pixket teknika atalan barruntza bat, baina ez teknikia. On galdetu behatena, pixket soinu aldetik zeibiltzeken, esan dek, bibaken akustiko izen da, ez tekela ez asko berrez. Baina, hiri galdu onda jotzekanin, ze ibilioidek? Bueno, bibaken dauket pedalera txikitxo bat.
pedal guzti konpartetze ditut, azkenen, hauek erabiltze ditut irigalduaketan. Eta, bueno, pedal bat da kompresore bat, akustikan batez ere notatzet kristona, eta oso ondo dator. Gero chorus o chorus o lako movida bat, beti adornatzeko, eta desafine puntu bat emateko, eta hoi, gero delaya, nire ustez delaya da esentziala. Eta gero, erosi nun, eta nire ustez pedal erabilgarriena dela, da afinadore pedal bat. Osea, azkenen, ez dakizu zenbat erabiltzezun bat erosi arte, eta azkenen, bai. Eta bai da, gehien bat bibaken eramaten dituanak, eta gero, irigalduak eraman da, dauket hoi gehi distorsioko pedal batzuk, bat overdrive eta bestea ja gehien bat distor metalerogoa, One Mi bat, MXR dauket, MXR bat grisa mitikoa, eta gero Bosen Super Overdrive horia. Gero azket bi ez ditudanak erabiltzen, Ibanezen Tube Screamerra eta Boss Distorsiona laranja, hemen ez dauket pedalera, erakutsiko nizun bai. Eta gero ja Wamia. Momentu bat. Esan dek, Tube Screamerra ez tekela ibiltzen? Ez. Zer dek, Ez dakit. 8 edek, Tube Screamer 8? Ibanezena, Bai, uste 7 da 8 uste da duela. DS zortzia izan dateke? Ez dakit. Bueno, duda doket. Kaldera klabea guen saltza aldek. Bai. Bai? Itzengo jau. Bai. Itzengo jau. Vale. Itzengo jau. Ez que, aspaldixen atxio pentsatzen nire mesabu gixei ondotorrele egiziko dela, Tube Screamer bat, zea batzutan. Da... Itzengo jau. Tube Screamerra bai da, nire ustez gehien bat, gitarra potentego ekertan, ez? Eta Super Overdrive da, más melodiko, más suavecillo. Tardun, biak oso ondo datoz, baina die gauza desberdinetako. Eta ezken, Super Overdrive egin, oin dela 10 urte erosi nuen, eta behakin egon naiz bizitza oso ondo. Bueno, itzen godu. Horiek. Hemen, txatin nitzaiak, txatin free orbelak jarri dibe, da gero free taupada, free melendi, hendie a lo loko zabelek. Zatek, Ander Zubilak behatzi eta amarre bado dela, baina hoxe berri xamarra ditu, ez? Behatzi eta amar Tube Screamerrak. Ez, nire 6 urte hola, ezke 5-6 urte. Free Ander Zubilaga, Zubi pedal kolekzionista, bueno, más, akik. Ander Zubilaga izugarrizko gitarista, eta Egonai, hau ez nian, espero. Zein da txirika? Zein da hau? Benetan, eskerrik asko, zure praimati. Atzkotz gaizkixe jodia, leheno baino. Bueno, berdin, no. Barkau, Ander Zubilaga, maestro, barkau, Aimar, barkau Peña. Esan berreziok, gitarra txarra ingotzen nahi naukela, ez? Bueno, Jacksona, zema sokaldozke, zazpi? Zazpi, bai, hau erosinean, zazpi sokau probatzea altik, €100, una basura de gitarra, baino... Droplan jautziloli jotzeko me sirve. Jautziloli. Eta ez eliminat eta jotzeko tare, Ogonta dator, azkenega. Horitxa da. Nik lehen beti gitarra batein baharri jotzenian, hau edan eukitea, beti urdinei baharrik. Beti egiltzen itxean, mi estandarren euki, geho drop zen jotzea grupun, da zea, beti aldatzen egiltzen itxean. Da, ointza euskea, bakoitzea afina iso baten dakitxo. Artara, Ondo dator, ni baita gitarra pilat, bat drop C, drop D, R sostenido, bat igual Explorera un invento en sí, ezakit, zuzte jotarren. Ez ikusiet, que se puede, gustatzen ezkit, itea gauzak, aldiren gauzak itea, gustatzen ezkit.
drop Z, esateik jonan jote amok. Mi baina beko mi, ez? Osea, en plan. Por cierto, Aimarrek esan dik, Txirika Ibanez du eskrimerren komertziala da. Txirika, uste tetzeala inoiz etorri hemendik, eskerrik asko etorri da praima botatzeatik, benetan, eskertzeala, esker, zure praima hemen usteagatik, eta Euskal Twitcheko komunitateai laguntzeagatik, pertsonalki niri lagunduta gaina. Así que, mil esker. Venga, koazen gauza bat hau. Ja, txisket teknikin zea soinun atala alde bat utzi, da gusto pertsonalain sartuko batzuk, baino, nahi diatenaek, pare bat 3 minutun ik jendia entretenitzia, ni zerbeza baten bilen nihun bitxartin. Dale, ekarri ez bat. Hori zineaten. Lasai. 11 pertsona zaudek, así que... Adiós. Entreteni ustek favorez. Jo, zehose, jo. Bueno, en este video tutorial vamos... ¿Ves? Txau bengo zat hemen nahola, ez? Barka. Lasai. Barka. Ez, lasai. Azkenin eskaudia atenatxena egitzean. Ez nekin ez hain nintzen jotzen, azken, bueno, bukaeran bai, baina. Guapo, ondek. Baina arte ez nekin ezer. Nik parea minutu honauko, beire da, ondo. Ostras. Eta, hendik hemen zeitzeik. Por cierto, Txirikak esan dik
Haupa, hilabete hauetan ikusi dut zure elkarrizketak, oso lan hona egiten ari zarela petxatzen dut. Haupa, mila esker, txirika asko eskertzen da. Jarraitzeko gogo gehiago mateu. Eta igual, momentu aprobetxako gehiago baita, ze irutu zitek, zueke nahiko lan hona egiten aizeatela, zuen A3 Bandas podcastakin. Pixkat podcasta nondik atea guan, azaltzea, nondik noa, ze asmokin. Pixkat promo pixkat ditiko. Apai, A3 Bandas, A3 batea.bandas Instagramen, ja promo osoa egitea. Konfinamentuen hasi izan bai ideia bat, azkenen alter egon Instagrametik gomendatzen genitun egunero kanta bat. Hoizan gure erronka, ez gutxien. Bueno, zeuze piztuta zeola susmoa emateko, ez gutxien. Eta Aitor Tabiok esan genuen, ja bestin ideiak bukez ezkigu, orduan guazen ea jendeak zeitzuten egiten jakitea, ez? Eta bai, berriro ere, Aimarrei favore bat eskatzen eginen, eta, horrela hasi izan podcasta, hasieran YouTubeen dare bideo batzuk, Aimarrena lehenengoa izan zen, eta, bakoitzak bere 3 talde favoritonak, o bere bizitzan markatu dituen 3 talde komentatzea, eta bideoa horren inguru zijon, horregatik A3 Bandas 3 ginen, eta 3 talde komentatzea. Eta, gero ja, evoluzionatzen hasi, YouTube musika aldetik, restrikzio asko jartzen nahi die. Eta gu ezkenek egun etzer, derrepente bideo batzuk borrauta, eta ze pasada hemen. Eta, azkenen Spotify-a jo ginen, iVoox eta Spotify-a. Eta holako mikro honekin, Aitorrek baita beste mikroa dauke, eta Google Meet bitartez errabatze ditugu, eta listo. Oso erosoa da. Eta batez ere horrela, ordu aspergarriak, hobeto pasatzeko. Bai, ideia erraek. Baitan, enparte neuk ere eukinialako, zen nahiat, hau egiten nahi baldiman auke pixkadek euskal taldeak eta pixkat zautarazteko, eta dituzitek zuen lanare oso politiala, musikuk ezautzeko, behaien guztuatik eta behaien ibilbideatik pixkat. Eta, hau aprobetxago jat, guztu pertsonalan atalea. Orduan, esan dek zuek A3 Bandasen 3 talde katzen jezuela, nik berez bakarra eskauko jat, baino ezin baldima bakarra esan 3 ezaten utziko jat. Así que, talde favoritua? Bueno, zerako naiz rama desberdinetik egiten. Ez dinezkoa da baita 3 esatea, bihar podcasta egiten baldima genuen aldatuko nuen, baina, nire bizitzan eta txikitatik zeatikan hartu non gitarra, zeatikan beti jotzet, ez? Scorpions neaita asko gustatzen zitzaion, eta orduan, behai erakutsi nintzen, eta orduan Scorpions da talde bat, nahiz da oain asko ezentzun, bai markau diala, ez? Beak nahi zon, ez dakit ez da jotzen, eta behar nahi do, hoi jotzen ikastea. Eta nahiko simple da, baina, egune baten joko. Eta horrela, estilo bindu abestiakin, tonteria sartu zitzaidan, eta hala. Eta gitarra mundu sartu. Hoi alde batetik, gero beste bat. Bai. Beste bat jokoet, esangoet, ja pixkat, Scorpions da erdin, jokoet pixkat gogorrago. Oaintxe bertan esangoet oinati harrak diala, eta uste zuri baita gustatzen ezkizula latzen taldea. Bale, bai. Netzat, ez dakit zuei asko gustatzen ezkizuen oez, netzat kristona da, eta Helmuga diska da impresionantea. Ze soinu dauken, abesti guztik diela hostia, ez azken eta, kontrastea nola ite duten, eta niri asko gustatzen, eta Aitor Uriarten ahotsa da impresionantea. Grazio zuek, ze Aimarrek 3 esan ditxik, izango joan esan ditxik Anker, latzen da Scorpions, bi asmau ditxik. Eta 3. falta da. Esan dut, Scorpions erdin zagoela. Oain, noa heavy metalea, eta oain pop aldea, ez? Oain de repente Anker esate, ez broma da. Nahiko popero ditu Ankerre gu esan. Nahi gustatzen. Ni oso popero naiz, nahi gustatzen.
Broma da. Osea, oaintxe bertan ze talde gustatzen zait horrela pop mundun, bueno, adibidez Vetusta Morla, ez? Nire ustez, zoze ezberdina egite dute. Eta Aitor orain parrezka hasiko da. Vetusta Morla esan zine eitzeko, ni esan nion ez gustatzen, ahotsa ez de soportatzen, eta hain gizon frikia naiz, ez? Bueno, mela, komo, bai. Bai. Nire ustez, hoi da, esentzia talde hon bat izateko, ez? Lehenengoan ez zaizula sartzen, eta hau konfesa bardet, Taupa taldea lehenengo aldiz entzun nuenen, ezan talde favoritona. Eta hori uste eta Imarri esan diola, bestela sentitze eta Imar, baina gero pare bat alditan entzuta, kristona gustatzen eta lortu nuen behiekin jotzea azkenen, ez? Eta hoi niretzat izan zantzeo oso garrantzitsua, porque abesti guztik nekizkin. Eta bakarrik falta zen nota konkretatzea, abesti guztik buruz. Eta letra eta ana, eta pila gustatzen ditu hain. Eta bueno, gauzak horrela, talde ona izatea hasieran kostatzen dizula sartzea, baina gero kristona gustatzen dizula, ez? Diska favoritua? Bueno, joko dut horrela atzo prepara hoi non hau, Ez que bestela ezinezkoa da. Diska favoritona, Pearl Jamenten diska, ez azkenen, nire ustez nahiko kompletoa da, ez da oso gogorra, ez da, igual hain, jende uste du ni kriston jebia naizela eta kriston txaskoa iramaten nahi dira, baina, bai, ten diska, diska asko gustatzen. Vale. Eta kantu bat? Rosalia con alto, ez. Oain bai, pixkat nire hasiera eta botakoet. Eta nire ustez kantu kompleto denaitakoa, eta asko gustatzen eta beti entzungoet hartau gabe, Iron Maiden Dance of Death abestia. Ez dakit dauke, hainbeste gauza, nire ustez, solo perfektu bat existitzen baldin bada, hoi izango zen. Nere aldetik, igual betek esaten flipau, Iron Maiden pop metal, ez? Ez dakit. Baina, kristona gustatzen egite Iron Maiden, baita Bruce Dickinson kristona hotxa doke, eta, bai, dana. Hotxa aldetik, gitarra aldetik batez ere, eta kanbiok, nola azte die, hola. Ez, suabego eta, saiako naiz, en directo. Markau, moztu dik ez? Ez zine moztu, ez. De hecho, niko nien leikeat movimentu bat, ez guki nola, da jendi klipea ingoik. Vale. A ver, horrez, klip bat ematek. Da, hemen, nitzea jende hau Twitchen asko moldatzea aldan, etxeat inor kapazizio aldan klip bat atatzeko, baina. Igual arkiun atxiek. Ni Twitch asko ez dut erabiltzen, Osea, de hecho, gitarrezketa askotan YouTubean bitzet. Baina, bai, Yoshimuna, guatzen ez, ikusi nuela Twitchen. Lehenengo goza ikusi nuena hasieratik bukerra Twitchen. Berez, irutzezitek formatu Twitcheako egokixo dala, azkenin, jendik txatetik eirik gau, zeuzek aldetu lehikeik, eta interakzizio asko hodek. Baina, klaro, nik enteitzea bat igual jendik izin dula hemen gabeko amarretan azita ordu terdi hau ikusten, ez orduan YouTubek ematei aukera hori, nahi dekenin ikusi, nahi deken parte ikusi, aurreatu, ni gilipoia ez da inauenin, nolako hau zegaz. Bai, azkenen moldatu gehalako, YouTube hasi zan Twitch baino lehen, eta igual, askoz erosoago sentitzea YouTubeen bideoak ikusten, ez? Azkenen, baina, oso kanapolilla aukezu Twitchen baita, Ezkerri asko. Zaxatzen hau behintzet, jake bada hon, hasidan komunidade bat euskeraz Twitchen gauze lantzen da, nola musikin friki putea naukenez, neuke, pixket eduki hau sortzi nahi nian, eta egizan oso guztuan atxiok. Gitarra euskaraz Best Moment Compilation, hori emerko gehiago zehose. Nire ustez berez, gitarra euskaraz proiektu oso polita da, hasieratik. Nei iruditzen zitzaidan hori, eta lehenengo bideoetan taula ikusi nituen, baita berri txarraken abesti bat jotzen, ez dut nahi, ze abesti daukezu? Daukezu bat erakusten? Tutorialak asko
tutorialak asko. Bai, baina hasierako bat izan zen. Lehenengo eskuak ukabilak inean, eta Bai. bigarrena ikasten. Bale. Eskuak ukabilak, bai. Eta hoi... Nei pixke lotzi matezi bideo xega. Oso ez borrau inoiz, Ez, borrau ez. Pasaiat, kantu ikiztin aldiman ikixikok, baina bideue kontzeptu bezala, YouTubeko bideo bezala dek aberrazion total. En plan, jo ja denborikin pixket, ja bideo kuriosu egin txan. Bai, denborakin. Azken aldixen berriz, pasabako tutorial ematetxeko, baina lan askoek eta azken aldixen oso desan egin baute honauk. Naz. Adibidez, Jotaken tutoriala, berroita mar ordu baino gehiago sartu tutorial baten, eta bisita asko zauzkek, baino... Konpensa bideo... Berez bai konpensatzegula, jende bati lagunduko aldimazio, baina kontu perezi matezikela. Hartzi beste berrota marrotzea esmatu ordu beste tutorial bat atatzen, ez? Baina bazauzkeat horre taulatura batzuk, marin taulaturi idatzik ezabat adibidez. Bueno. Horrela nik hasi dezaket, ez dakita bestio jotzen, así que... Bueno, igual hemen digutxira saiatuko nago. Vale, hoi da. Galdetu behar doin, tonalidade, favoritoa. Ostras, zaila. Nire ustez, re estandar, baina re. Osa, asko gustatzen dropen jotzea, nire ustez oso erresa da dropen jotzea. Bai. Eta dropzea adibidez, pia gustatzen. Ni oso berritxarken oso frikia naiz. Asko gustatzen daizkit, eta orduan, abesti asko dropzen die. Baina ren dauke beste sonoritate bat. Ez dakit, da estandarra, baina beti ere pixkat melodikoa, o ez dakit, zeuze berezia badauki, eta bueno, hoi da, nire ustez re, estandarre. Oain esan dizut hoi, igual hemendik ordu erdiera, esate dizut, la menor sostenido disminuido. Ez que gogu emantzik akordi etxio, nola esan dek? Bota. Nola esan dek, La menor. La menor. La menor? La menor o la bemol? La menor esan dek, baina, bueno, la bemol, baita, bota. Igual. Hoi da. Inuiduk akorde nahiko guapo etxuk, Egizek oso gitarri ikisten azte izenin oso fondun dauden gauza batzu dila nire askotan perezi mateziek, baina sonoridade oso tenzuk zauzkebek. Bai. Aimar, enatxo irein adoz, berriz ola oso zuzate baldimak, banean gauta. Zateik, zuta re sostenidon, zuta min baino hobi dala, enatxo adoz. Enatxo adoz? A ber, Gorosabelek esan zuen behin, beak beti estandarren jotzen zudua, baina gero ja, heldua izanen, bueno, pixka normala da azken, estu barra berri doiek beta bere, ez, azken, zaila. Bueno, bai, igual, ezakit, igual beste enfoke berri bat ematik du bestiai, eta, bueno, berezia bai. A ber, bai, irutzen kontuen nahi pertsonalki lehenengo disko asko gustatzen zitekela, nola horiana min daon, baina egizek mi bemolene temazo asko daudela, eta, a ber, Gorosabel da zuta ditu, ondo sonatzei be, zein kontestuten. Akustiko baita, oza. Bai, nahi duna. Bai. Ze taldekin batea jotzie gustauko zian? Hoy ez nun preparau, merda. Buah. Ointxe bertan igual, Thatchersekin batez ere, abeslaria eta bajistan lehenguso badalako. Bai, Jon Salinas, bai, hemendikan agurrak, esango diote ikusteko. Ja, bueno, azkenen, lehengusu, pixka, bigarren lehengusu, esaten dienak, nera aita eta bere ama lehengusutia. Eta azkenen, bueno, betidanik konpartitu dugu musika zaretasun hau, eta ointxe bertan pila posten naiz, bueno, Thatchers, pixkat,
bere puntua aurkitzen nahi dela, ez? Ta jendea ez zuten nahi dela, eta, bueno, gustora darela. Orduan, bueno, behaikin jotzeko, betez ere familia aldetik. Ondo. Aitorrek, Da, bestekin, lukiek esatei Aitorrek. hombre, bai, jo, eske dare talde pilat. Lukiek, Anker, baita. Ezaket pila talde daie, pila. Berri latzen, danekin, ez, azkenen, ba, Katzeagatik, daia izan. hoi da. Eta zen musikokin egingo nire ametzetako taldea. A ber. Ze musikoekin? Plan, Alineación Dream Team. Ostras. Mira, botatzet. Aitor Carrasco baterian. Aimarri Barzabal gitarra. Vale? Bajua. Ez broma da. Ni bajuan eta Laura Rebollo ahotsen. Ez, hoi da gehien bat taupa da taldea, eta bueno, bentsa bertan, baitz egin dela, eta hoi da politxa izango zen, ez? Hor botatzea. Baina, bueno, ez auket musiko horrela izugarria gustatuko zitzaidan jotzea askokin, ez? Baina, nire ustez lagun tarten botatzea, eta hoi da gehien bat. Vale. Jimi Hendrix, Mike Pornoy da Jaco Pastorius aukeratzea euskegoa, baina ik naixo izendek eurea jun, errespetagarri irutzen. Bai. Ez azkenen, ne gustatzea jotzea lagunein arten, gehien bat. Baina, bueno, bai, a ber, azkenen, la hostia izango zen, ez? Esateet, Aitor Uriartekin adibidez, o igual internazionalaki, Jon Frustenekin, ezakit. Holako, ez, talde batekin. Igual Dave Roll animatzea zehoz egiten. Dave Roll, azkenen. Seguro. Hoi esate duzu igual pasatzea, mendik. Horrek beraneago inun baten, zeian baino. Bai, ezakit, seguro. Mundu guztitik dabil. Así que... Usteko falta zaien kontzertu bat? A ber, ikusteko falta zaizkit talde asko. Baina ustez Pearl Jam asko gustatzen dit, eta falta, aukera dauket, eta oindikan pentsatzen, ez? Baina Metallica falta zait ikusteko. Oindikan aukera dauket, zeuze sarrera kortik. Zakit, eta pila talde horrela ez zitua nahi ikusi eta gustatuko litzateke, ez? Botatzea. Baina, bueno, gehien bat haiek bi. Gero igual Scorpions, baina, bueno, Scorpions haidie retiratzen oin dela 10 urte, osea, eta oindikan segitzen die, así que beldurra ez dit ematen oindik. Ikusiko ditut. Ondik tokago zain mendik 10 urtea kontzertu bat, ez? Hoi da. Ze artista berpiztuko guga? Vale, hoi bai. Joder, oin bai. Eta ez esan. A ber. Nire ustez Jimi Hendrix. Izango zala horrela pixkat. Oso referente izan da askorentzat. Nire ustez gitarra gu dano dakigu, ez? Abestiren bat jotzen, gaizki, baina abestiren bat jotzen. Ezakit, eta berezia zan tipoa, ezakit, bere gitarrekin, alrebes ez zurro, baina, bueno, gitarra berez diestroa zan, eta, bueno, movida desberdina zezkan, invento asko, eta, nire ustez, izango zan ona. Bai. Nik ikustu zigun Jimi Hendrix. Bai, zugarri izango zan. Esateik Aimarrek, Peru, Metallica gehi Scorpions, kontzertu bat ikustea, gehi bip zonara jun eta behaiek ezagutu, edo Danny O'Pil berriz irekitzea, zer da nahiago? Danny O'Pil. Ze hostiak Danny O'Pil asunto hori? Danny O'Pil da nere txaspin zeon, okindegi bat. Vale. Kriston fiera zana,
ite zitun, opil, bueno, napolitana eta dulce eta puta madre baita, baina gero, zeuzkan, pia gauza desberdin krep de pizza bat zen oso ona, afaldu berri eta gozo berri, oso ona zeon, gero, movida pia zeuzkan, eta, bueno, jubila egin zen. Eta, bueno, bizitza, esate diot, norbaitek irekitzen baldin badago irekitzen baldin badago, forra baita. Baita bere txiste bota, baita zaila da. Txokodonuts, txokotxoripan ez, horre ezin dizten. Ez, hoi probazazu. Hori telitu, Ez. Probatzen zuen arte. Juerga ondorin igual... Juerga ondorin dana sartzea, Baina, horra hori, Bai, sonatze horra, bai. Gombidatzei zuen probatzea, zeze. Hori. Oin eska hotxeat, post gitarrista internazionalki gustatzen txikenak, eta beste post Euskal Herri mailan. Baina, bota. Ez, bota erditu. Oida, ni buruai botatzea. Nik ez. Bueno, a ver, esan dut, lehen John Frustain, dala, netza eta kristona, internazionalki, ez? Ezakit, hainbeste gauza jotze ditu, eta Under the Bridge-en abestia, ezakitu handi jotzen, eta kriston movida da, adibidez. Ez dakit jotzen, procede a tocarla clavau. Egia esan da lehenengo aldia ondo atatzen zaidala, Así que, bueno, zuzeneko gauzak horrelako die. Eta, bueno, dala, hostia, porque bea baita akustikan jotzen, ni hau elektrikan jotzen nahi neza, bea ikuste da bideo baten akustika batekin jotzen, eta nola indezakezu hoi. Eta, bueno. Zateik, Aimarrek, Snoweko rifa, please. Urrengo gitarrista pasaba aurretik, Snoweko rifa bai. Hau. Ez. Mendik ez. Bueno, nice try. Nice try, bai. Ya me han echado el Guitar Hero, ¿es? En plan, plum. Bueno, bigarren gitarrista pixkan mitikoa, baita esan dut, James Hetfield. Netzat da, kristona, ez, kriston riff politxak botatze ditu. Abestu eta kriston riff horiek iruditzen ezkit oso zaila dala, oitea. Eta gaina nola abesten don, eta ezakit. Baita solillo batzuk melodiko die, eta ni gustatzen melodikoi, eta gaina kontrastea dauke, King Hammetekin. Ez daukete zer King Hammeten auka, baina, bueno, gustatzen zait, Creepy soloa netzat oso ona da, adibidez. Baina, pila bat erabiltzea da. Kirguamet, Esate Aitorrek nervioso dau, Snow beti ondo ateatzen zaio. Bai. Hau baino beto ateatzen zait, bai, pixkat. Zein dugu bi, Aitor Grosabel o Kirkhamet? Dudatzen aiaiz? Ez. Esaten nahi nintzen zeuze, igual zu dudatzeko, ez, baina Aitor Grosabel, joder. Igual, esaten nahi nintzen zeuze, harrapatzea zuri, baina ez. Iztia, barkauko hori, Ez. Aitor Grosabel. Bi bota iztek segi internazional batzugin, a ber? Zeina ipauko ganula geixo. Josh Homme, adibidez. Josh Homme. Bai, Eagles of Death Metal eta Queens of the Stone Age. Joder. Queens of the Stone Age. Inglesez baita hobetu ite, Queens of the Stone Age. Nire uste da, Queens da netzat talde oso potentia, oso mucho gustatzen dut, eta, bueno, bai. Ezkenen, stoner pixka, stoner pop da, gehien bat. Ezkenen, baina asko gustatzen dut, ezakit. Songs for the Deaf, eta netzat album oso referentea. Eta oso ondo. Ja, beste bat. A ber. Bai, Brian May. Netzat izugarria. Ezkenen, Freddie Mercury, ez?
Esan barkatu. Freddie Mercury oso ondo abesteo, baina Brian May da, la hostia. Zer esan behar zenun? Ez, Brian May dela gitarrista bat askotan atzio jende bat beti aipatzeguna ez, bere gitarrista honenan listatan, baino. Berez ez tegola gitarrista oso virtuoso bat, ez tek askok igual ez dira konsideratzen tipo hainona, baino egixek increíble, ala, oso onaek. Bai, eta gaina bere aktitudea, ez? Ni, zu bezala, segurora, YouTubeko Rick Rundown horiek ikusi dituzu goitikan bera. Talde guztita, oso bideo onak die. Eta beak esplikatzen zuen bere gitarran historia. Eta bea ez zeukan diruik erosteko ez Gibson, ez Fender, ez Hofner, zala urte horietako epifona bezala, ez? Eta zeiten zon, bere etxetik sobratzen ziren egur zatikin, bere gitarra sortu. Eta claro, eske gauza bat da gitarra bat sortzea, eta hasiera jotzea. Claro, gitarra hori izan da red espeziala, osea, bere gitarra, azkenen, eta dauke... Aitakin batea intziala, ez? Hoi da, eta pia txisme dauzke, desberdin, pia movida, eta... Ni ustez hoi dauke, ja, aktitude puntua, hobea, ja, ezagit. Eta gero, ja, oso metikulosoa da, ez, pua batekin ez du jotzen, baizik, eta 10 sentimoko moneda batekin, zeuze, eta pla, ez sonatzeo, eta bere soinua dauke. Soinu oso partikularra. Bai, ni asko gustatzen. Hemen jendik galdetzik gauze batzuk. Aimarre galdetzik, Lars Ulrich edo Lil Wayne? Lil Wayne, tu. Lil Wayne. Gutxienez gitarra jotzeo. Eta zateik... Gitarra bat dauke, gutxienez, zagoz uste. Euki bazaukek. Zateik Aimarre baita, Peruren burua, 199 conocimiento de guitarras y maderas esan berrin, txija madara, eta 1% del resto para vivir. Totalmente. Bezakit ni oso frikia naiz. Momento, egunero, ez dauke diruik, baina egunero txirulan sartzen naiz. Bezakit, sartu eta guitarras, novedades. Tu, venga, Mikel, actualízate, tío, ya. Deitu, ¿estáis abiertos o qué? Zuze, actualizado. Egunero ikusi en stock. Kuentala gutxi honetxean txirulan da, egiz esan, gustatzen txirula guti, baina beste alde batetik itzite gustatzen txirula guti, ez? Zartzea egiz, ikuste gor pareta osuek, kiston gitarroia, zatek. Jarriztek, favorez, soka batzuk, pua batzuk, kable pare bat da egon batzuk, ez? Hoi da, korrek. Eta akustika repara hoinzien, zeuzkan klabijeroa puskauta, aldau inzian, eta gero ja justea inzian almana eta hoi, eta bai, oso ondo portazien baita, nekin eta, bai. Fenderra horre erosino baita. Zatei Gaitorrek PRS-an historia kontatzeko. Eta zer buruz ari da. PRS-en historia? Idatzi Aitor zeri buruz? Pistan bat berdik. Bitjertin ez aiztek post-gitarrista euskaldunek. Vale. Venga, lehenengo eta behin Aitor Uriarte. Netzat da... Iestek Aitor Gorosabel esan, mine mandik, Aitor esan dean, bale, Gorosabel esan goik eta... Ez, es que bost gitarrista Aitor Gorosabel ez aparte, ez? Vale. Aitor Gorosabel irugarren esan, ez da ordena, ez dauket ordena, baizik eta dauket preparauta. Vale. Orduan, Aitor Uriarte, Aitor Gorosabel baita, biak, gero Gorka Urbizu, nahitza eta kristona, eta denetik jotzea, ez azkenen berritxarraken, denbora da poligrafo bakarren disko ja 3 dauzkezu, daukezu lehenengo nahitza eta onena, pertsonalki. Nahitza bai. Dauke hor zimelkor bezalako abestik diela oso eta olako, zu txakurrak iruditzen kristona. Eta gero jotzeizu, hoi, eta pasatza mundu batetik bestea, eta ondo egiteo.
Eta gero, abestu. Eta niretzat oso pekulerra duke eta oso ona. Niretzat. Bueno, referentea beti bezala. Aitor Gorosabel. Bai. Bai, niretzat Aitor Gorosabel, kristona. Azkenen metalero asko jotzen nahi naiz, ostras. Bai. Bai. Bueno, Paco de Lucía, esan barra. Euskalduna. Euskalduna ez, nazionala. Baina, bueno, Euskalduna aldetik asko dare. Ez, bromioan, Paco Lucía esatina da. Ez que behin, entzun un podcast, osea, bideo baten nazionala galdetzu zerura eta nire preparau dut horrela. Baina, bueno, bai, oiek, aceptamos, ez? Vale. Basauriko Paco, Aimarra esatekin bezala. Oida, Basauriko Paco. Por cierto, Aitorre esan dik probatzen egon zinen PRS-a. Vale. Claro, hoi izan zen, bizitzan, proba nun lehenengo PRS-a. Izan da, tipo Les Paul bat, single cut, da PRS-ena. Eta txirula sartu. Ni ez da gustatzen inoiz, jun proba gitarra bat, eta o erosi gabe jun, o hacer el feo, ez? Ja. Bai, claro, ni 18 urtekin ez neukan diruik, eta sartu txirula, esimaz, amplifikagaiun gauza bat ikustea, eta de repente, ametxetako gitarra, PRS-a, hor. Da, hostia. Mikel, aldezaket pixkat. Hortu bat egon nintzen. De hecho, hauek, intzuten behaien mobidak, ni ez nun amplifikagoiun mobidain, beste un baten joparen zen nintzen. Eta behaiek juntzien, ateazien txiroletik, eta, hostia, nun da beru. Eta ni hor bere pezeran, hor. Eta, kriston politxa, gaina, zan, kolore naturala bezala, eta madera kolorezkoa, eta oso gitarra politxa. Merke zeon, horrela kuston bezalakoa izateko, merke zeon. Baina bezuan erosi. Que ez nukan diruik. Esan nion hasierateke, ezin dut erosi, baina proba dezaket. Bueno, hasieratik esan nion, ezin dut. Bueno. Ametxetago gitarra ipaudek. Hori egira ametxetago gitarra edo baukeko ez da ametxetago gitarra. Ja, dauzketen mila. Nire ustez, bai, PRS on bat da, nire ametxetako marka ez, niretzat PRS da, kriston marka kalitate pila daukena. Baina nire ametxetako gitarra da, adibidez, reixu bat atea dute, 58ko Explorerra. Da, korinazko gorputza duke, nahiz da, kao bakoa, gustago, Baina, gehien bat da, dauke berezitasuna, dauke mastilla. Ez da oso metaleroa, porque mastilla kriston lodia da. Eta niretzat, behin proba nolako Les Paul bat, eta, kristona komoda hointzin. Ez da, nire jotzeko era, ez da, ni hola jotzet, goitikan. Eta orduan, agarra hoite bezala. Ez igual, hola jotzen bat imadezu, igual, esgintze bat itezu, ez? Zakit, gaina estetika aldetik asko gustatzen ezkit Explorerrak. Zuri baita, ikuste Gosfreta, ez? Bai, hori gehien bat erosenean, etzakiat guan nire subkonstientintzoan korka urbizuntzea hori, Explorer asko ibilizen dulako. Baina, bai, egiz esan itxu erosenean, lan probatu gabe, baina niretzat eskubiko eskuen nola apoiau lehikeaten, hori beste hau gitarra hori etziek ematen. Eskubiko eskukin egitzaten komodidadia, gaina mastilere fin-finez hauek, eta niretzat pasada de forma hori. Bai, egia esan, Explorerrak oso gitarra erosoak die, Bai, emateu handiek die, eta igual hasieran berdezu adaptau, ez? Baina oso ondo. Aimarra esatik mastil gordo beti, nahi etzi molatzen mastil oso lodizizetik, nire jotzeko eriatik. Ez que horregatik da. Nik askoz zabalo jotzeat ezik izan den, nahi goiti jotzeko bezala, nik askoz jotzeat. Bai. Ez, Aimarrek mastil fina dozke,
Iban eta ni programan. Desatea, hori izango, que... Ez dezu harrapau mastil gordona, vale, bai. Bai. Vale. Burun bat, ez? Oina harrapau deat. Estamos en hora juvenil, tío. Bueno, ya hora juvenile amaitzen nahi. Ja, maikatardi pasatxo etu, ordu terdi itxik hemen. Así que ya, azkeneko atalea pasako atxu, pixket gainetik aipauko jagola, eta itxingo jau direktua, ondo iruditzen mazak. Bai. Bierre jaiki homerko, eta oera jutu hori laste orduek, eta... Hoi da. Orduan, azkeneko atala de pixket, ben, guztiat, beda libre, bia libre, oto dago barra libre nahi gen bezala, bia barra o beda. Pixket, gaztea kritika hone galdimak, Euskal taldi negoerie kritika hone galdimak, bueno, gustatzen zitek saltzeo pixketez, neu oso kritiku naukelago personalmente, gazteakin da batzukin. Orduan, jendin iritzise jakitile gustatzen zitek. Así que, gauze asko zanditxeat ez, baina nola ikustek egoerie orokor baten? Ze azpimarrauko duke? Euskal musikan aldetik, ez? Bai, eske gauze asko zanditxeat barkaiek, baina bai, en plan, Euskal musikin nola ikustek, ze irutzezak gazteak eukilegin implikazizue, eo komunikabidik, managerrak, diskografikak eukilegin implikazizue, personalmente zeuek nola zaudeten, kontzertuk lortzeako orduan, gauze asko zaudeten. Bueno, nire ustez managerrak gauza zaiak die, ez? Azkenen, logika pixkaetekin, behaiek benefizioa lortu nahi dute. Orduan, zeite dute, gehien saltzen den musika estiloa jorratu eta orduan, lortu input gehiago, ez? Baina, nire ustez, orain, lehen baino hobeto gare. Osea, lehen esate dut oin dela 5 urte. Nire ustez, Euskal talde pila bat atea di, estilo, Euskal Herri daukeuna da popetik, incluso batzutan reggaeton, naiz ez guztia o reggaeton o elektronika puntotik death metalea. Osea, da, kristona. Eta hoi ondo da, eta azken aldin, talde gehiago atatzei. Eta nire ustez, egoera alde positiboa hartzen nahi dela norabidea. Orduan, bueno, nire ustez gehiago indaike beti, nire kabuz hasita. Danokin dezake duz ez gehiago, baina, bueno, ondo dabil, badirudi irrati batzuk, ez irratik, baizik eta gehien bat, zu bezalako programak, naiz irratia baita asko egiten nahi da, ataren irratia baita, pagorka, eta, horako irrati txikik, bultzatzen gaitu, eta nire ustez, norabide politxea botatzen nahi da. Gero, esan dugu gaztea, ez? Gaztea ze dauke gazteak. Nire ustez, euskal musika jartzeko, baina kuenta gotaz. Eta hori da arazoa. Ez nahi zai kritikatzen, ez? Bakoitza nahi duena egiteo, baina euskal irratia jarri, euskal irratia ez barkau, gaztea, ez? Baina musika euskeraz, olako lema bat jartzen baldin badute, nire ustez musika euskeraz jarri barko zuten, gehiena gutxienez. Igual, abestiren bat inglesez, o erderaz, bale. Baina, hoi da, pixkat zure esentzia markau. Eta Aitorrek esan duna, eta ze euskal musika jartzen do, ze bai, hori ere azkenin, nik atjortu gerra zaukeat, eta hemendik hilabete batea goiat berriz 3 orduko analizia, azkeneko oindala urtebete inean analizi bat, eta hizkuntzen portzentai atea inean, eta oindala urtebete oso tristea izanoan. Inean beste bat oindala 6 hilabete, eta hor bai nabarmendu gala pixkat hobetu dala, eta adibidez, justu entzunaldi hortan Thatcher jarreziaten, Lier bat entzun izan diatu hain, Lamiak bat entzun izan diat baita, Lamiak, por cierto, datorren astean eukiko dugula gitarrizketan, Lamiakiko gitarra. Hobetu dek, baina esan deken bezala, nik usteat badaola margena gauzek hobetu etxeko, ez? Bai.
Bai, euneko, nire ustez, bueno, norabide politxa hartu do, eta rumbo politxa da. Orduan, bueno, horrela segitu behar da gutxienez, eta gero ez da gehiago eskatu. Ikusiko ja, a ber. Ea, ba. Bueno, hementxe utziko jau. Vale, eskerrik asko midapenagatik. Bai, iga gurtu, baina hendik azkeneo gauze bat inberra hogek. Bueno. Ez lasai, ez teko zoko horrara izango. Hoi da, zea, azkeneko azterketa ez? Ez teko azterketa bat, haudek danakin etxeat, eta nahi diatenaek X-eoze jotzia, elegiu nahi deken akordik, eta akorde hosei eman buelta batzuk, eta nik ire gainetik improvisako eta maitzea hon bitxertin, eta bagero itxingo jau, poco más. Vale, perfecto. Gaurreia, Ibar. Zer esan du? Gitarra alderantziz jotzeko esan zik, haineko jaz, porkulo hartzea. Vaya mierda. Segi, eman.